Kanpoko pertsona bat ezer jakin gabe Mungiara helduko balitz, ez luke inoiz asmatuko guda zibilian txikitua izan zela. Ez da ageriko tiro aztarnarik hormetan. Ez da bombek suntsitutako eraikinen hondarrik ere begibistan. Oroimena lainome batek estali du. Azken hamarkadetan bertan jaiotako herritarrak ezer ez dakiten kanpoko pertsonen antzera dabiltza herritik, euren historiaren zati bat ahazturik. Hemen Mungiegoan, Mungiko historia danez betidanik gurutze bide baten erdian. Bilbo eta Bermeon artean alde batetik, eta gero Plentzire eta alako, kostalde eta Bilbon arteko erdigunean egon, eta gero beste alde batetik ganera Gernikiegoan bebai hurbil. Gertatzen dena da, Bizkaiak euki bazala bi defensa lerro edo. Bata izan zen, burdinezko gerriko famatu eta gero beste bat zen Bizkaiko mugetako mendiek. Eta Sollube Bizkarri ez da osatzen alako mendikate potente bat. Eta orduen Mungi hartute lotzen die eurek altxatuak Bilbonen edo gerriko burdinizko herrikoan atarien. Mola generalaren agindupean altxatuek Bermeo hartu eta maiatzean zehar Sollube eta Jata bereganatzeko erasoaldi gogorra abiatu zuten zonaldean. Bilbo babesten zuen burdinezko hesia apurtzeko defentsa estrategikoa suposatzen zuen. Mola kontutan hartu berdak, estatu kolpearen prestakuntza fasean, berazala estatu kolpearen zuzendaria, el direktor deitzen eben. Berak estatu kolpea momentutik esan eban ja, movimiento debe ser en extremo violento para aplastar a cualquier fuerza que se nos oponga. Gogatu berdan Mola que pasaban abisua, ez bazari errenditzen Bizkaia txikituko dut, eta horretako ganea euskeraz bota eban ogarra. Frankon topak sartzeakoan askok alditen dabe. Komprensible da jente batek, bilurrez edo, altxatuak sartu zirenean alde itea. Gero beste alde batetik kontutan hartu behar da, ja martxan egoazala umeak atzerrira bidaltzeko planak, evakuazio planak. Nik egot izena Bienvenido Bilbao Oleaga. Haite gazetan izanean izeko gana Bilbora etorretzen gaztetan oso gaztetan. Bilbo goizo diren Bilbo azenan zan konbate gozagen uten pasagare tolo zen kargazana trena Santanderera joteko. Santanderera momentzezan Zortziegun edo, haren momentzezan, asko momentzezan gane. Eta handi, Santanderetik barku frantzesa zan, joan enbarka ganen, San Juan de Lu, frantziko derreine pasagaitzen zan, muchas hainbet. Grupotan selekzion eta imentzen zen eskatu eta jokin nire ezan zurrezta zen eta beran izeko gozolan zen famosa la iglesia pidiendo y tal abere joan zen. Nire izena da Jokin Pantxeska Etxebarria Ugarteburu Erbitxunekoa. Erbitxunekoa zen hemen aitzitxe, handan ikusten dana, baserria. Erbitxunekoak eta gu beti izan gara Erbitxunekoak. Orduen nizien nintzen Jokin Erbi, nahi bere Iñaki Erbi eta hor. Baina izena Jokin Pantxeska. Sortzez nariz basurikoa, 6 nebarra bagara,
eta hirurek sortzez gara basorikoak. Baina, aitzitxea, mamagisekoak eta guzti hemen. Eta gu beti izan dugu mungikoa garela. La guerra civil. De civil nada. Fue un levantamiento militar. El levantamiento militar, hori izan berda, la guerra civil. Arma gabe zelan ingozun una guerra. Guerra civil ez. Gero igual izan zan, hasi zirenean, frentes eta horra. Lehenengo fue un golpe de estado, eta besterik ez. Gero 4 urtegaz, pausatu zen aita. Eta gelditu zen ama, irume eta gerla. Ama gu joan ginen Santanderera, izan zen trenan kabarantza zen, jente guzti bere bai, jaten ziren arantza, eta umeak Santanderera, han el palacio famoso de la Madalena, loin, eta gero itxasuntzi bat, Bretañakoa de Francia, Bretañakoa, harik eroan duzku, karbonero zen, ikatzakin ibiltzen zen. Eta arekin joan gara, eta Santanderetik a La Palisse Bordeaux, Burdeos, han bakunak emonta hori ze, eta gero, bakizu, han ez dabiltzez izenak eta argazek eta bakarrik. Honek, 12 urtekoak ara, besteak ara, hau Rusia, besteak Belgika, besteak. Eta ama Iñaki izan zo, Iñaki Sarrana zen, 10 urteni baino gehiago, izan zo, ez utzi bakarrik jokin. Eta orduen niri Rusia gantza. Trenan, ultzien, Rusiara joateko. Eta jokinek, estazioa San Janteko izena, Burdeosen rekuperatu indiozt. 4 urte gazer, 5 urte, orduen 5 urte, zeninkot. Eta gero handik, Baionara. Baionatik bultzio du trena, Donibane Garazila. Hori zezan, eta egon ginen instalatute. Joan ginen, meniakakoak, jatabekoak, gehienak, gatikikoak bere uste, eta gehienak, eunta esteizen bat. Eta responsable izan Izeko Kontxa. Horrela. Eta Izeko Kontxakin eskerrak hori. Gero etor ginen nahi biekuna mungira. Haitxiz eta ezke ama joan zan exilada Normandiara, a Domfront dan Lorne. Eta gu, hola, gotzone gelditu zan urte batzu gioan, etorri ginen handik trenan. Lehenengo, heldu ginen Bilbora. Eta Bilbon, adizkide bat jokinena, edo inakina nahiena, Angeletan. Angelito, la ronda. Angelito, hombre, ¿qué está? Pues ahora llegamos, a la Santa Casa de Misericordia. Es que esa ita, esa ama, pues dirección a la Santa Casa de Misericordia. Halako umerik gehienak bizkaitarrak izan ziren, ze planaia martxan egoanean, baina hemen ingeru bakar kontrolatzen eban zigizko bandoak. Horren gehienak izan ziren bizkaitarrak edo Bizkaian aterpe lortu eben Gipuzkoarren seme-alaba batzuk bai. Bizkaiko herri asko izan zirela 37ko zire hortan errefusiatuen hartzaile. Batez bere beste euskal lurraldetatik etozen errefusiatuen hartzaile izan ziren. Gero egoera horrek ez hemen asko iraun, gero berton bete sartu ziren. Eta ja berton sartun da refusiatu, ona etorretako refusiatuek bi gauza dute zen. Edo ies iten segidu, edo askotan itzuli guren erretara zazan, han frankismoa eta hemen frankismoa, geure herrien zeuzer euki badeko gu, han hobeto. Baina
Bai, kasu batzutan hor egon zen alako barne migrazioak gerra zibilan zehar, eta kasu hortan suposatzen dut mungiki bere eukiko bazala kanpotik etorritako, Gipuzkoatik erabatik edo Nafarrotik etorritako jentea. Maiatzak aurrera egin ahala, Sollube eta Jatako batailak larriagotuz joan ziren. Inguruko baserri, auzune eta herriguneetan ere erasoaldiak jasan zituzten suntsipen handia eta hainbat biktima zibil eraginez. Mungiek 5.000 biztanle eukazan, 5.000 biztanle horrek danak ez ziren bizi Mungiko herrigunean. Kontutan izan berdango, igual baserri auzo asko, fronteak berak zeharkatzen bezala. Baserri asko izaten ziren igual aprovisionamendu guneak eta horrek molestia handiak egotzen deutziz baserritarrei. Maietzan 3an, Santa Cruz edo da egun horretan. Egon ginen 3 auzoak, Bidebietasekoak, Txikitonekoa gure etxea eta Borlasene bere bai. 3ak batu ginen. Gero egon ziren nire familia bere bai Larrabetzukoak gara etorrita. Joan ginen, zera Zubipera, 30 lagun. Antza, Sollubetik baketu ziren antza, gudari batzuk edo. Soldaduri. Eta antza, abioien batek ikusi zuzen antza. Eta bombara matetxe. Orduen ikusien zeuen, eta orduen bota zeuen bomba bat, eta bertan boka-bokan, direktu zeuen joan zan. Agertu ziren Sollubetik hegazkinak eta bombardeoen zoriana. Nire ama hil zan, ninoe, dana bombeak emongo zotzon eta zera tripa guztia kanpora eukizeuela. Semea eukizeuen besoetan eta biek hil ziren. Eta gero izekoa esan eridute hil. Hil zan esplosiñoa gaitik. Eta guztiz izen ziren 8. Bidebietasekoa 2, euren ama eta neskame bat eukizeurianak, nire etxean horrek 3, nire ama, izekoa eta nire neba. Eta gero emerandoko neskato 2 Bidebietasen dende aukizeurian. Eta ara etorri ziren antza erosketak egiten eta bidean sartu ziren. Eta horre perenik, egun horretan enteren nintzen Lucianogaz, nuen jaken hori. Eta gero soldadu bat bai ez dakit 2 izen bat ziren, hori ziur ez dakit. 5 eta soldadu 2 7 Hemen ezikinena hortzan ez da? Hemen zala eta inia bezartuen beguren zela. Bai, inia. Eta izeko basili ostera bestaldarrien. Entza ama hilo zera. Eta ama eta zertu zen joan. Erren ez duen duz, nire askizilek izela. Nire bazitxek. Entza ama izen. Hemen bezartuen ekin nire. Bastia unera. Tan amate handia. Ni belarri edeko Josita, eta hemen ukondoan bere bai, eta ez dakite zer berez non egon nintzen, zera. Bakarrik handik urten egin genuena, eta gehiago esklar nik etot ikusi nire ama, ez zaro ere zori. Aitzitze, ez dakizen maztu urtegaz, baina bueno, etxetik urten zauen eta joan zen Ameriketak egiten Argentinara. Eta Argentinan ibili zen barkuetan, diruen arte, kozineru dino aitek egiten zauela ere bai. Eta etorri zanen etzera, hain zeuen baserri erosi, eta eskondu, lehen egiten zan modun, ez da? Galdetu dotzeten txikerretan 10 urte edo ukiko nuen. Zaitek eskondu zinen amama aititegaz. Eta esan dozten, penea moten izan doztelako. Eta ni zurtzainte, amama, penea, bai. Onzan gixona negar eta akauen beragaz eskondu nintzen. Eta gero amari pregunte dotzeten ia, ze pasesan, amamak hori esan doztela, eta bera konta dozten historia. Zelan amaman aiztia hil zan eta 4 seme alabagaz errotan bomba bategaz. Hil ziren horrek 4 seme alabak eta amaman aiztea.
Aitzitxe joan zan, hori Bitorire, ospitxalera, eta egon zan denporatan. Jakin barik ez ebez, zeuen jakin ez ebez. Gure ama maioten zan bizitzetan, ba hori, etzetik baltzik urten, ara legek eran aldatu erropak, aititek ez jakiteko zer pasesan, eta gero, osta bere, etzere tortkeran, ba, osta bere baltzik imini, etzean ikusteko baltzik datorren handik. Gero beste gauza bat. Pasesan hori, eta Txomino jalateruen ama eta Teresa, dengoa, horretzian paleta arriba, Espainia txizurian guretzean. Urrengo agunetan. Hori dana etorri eta provoketan honino jentea etortea. Gerran pasetan diren gauza direz, sinestu bezilegu. Biktimen zerrendek hildakoak gogorarazten dizkigute, baina izen bakoitzaren atzean istorio osoak daude lurperaturik. Kasurik onenetan nor zen, nola hil zuten, zergatik galdetu aldugu. Beste kasu batzutan non dago da galdetu beharrekoa, zerrendetan ere ez baitaude jasoak. Gura etxe beti izan deo, eran ama ez dakila. Zibino oso lan oine, igual ikusik edo, igual oine esan zute honek igual telebistan eta onduzek eta esaten kasu. Neure ama honi usteitzen, horrek kapaz dire zuri izateko zen, neure ama non dagoen entorrek ez da. Hori ba ez dakigu, ez dakit, ni beti eukidote han egon zirela euren zera, baina Juanitok eta preguntitzen zosten beti zure ama, eta non da zuenik, zerien, keba, bera bere ez dakigela esaten zuen, oseak ez dakigu. Hil zirenian Labalboan enterrau, eta gero handi denpora batera Kanpo Santura eroan. Hori izen zan gure historiak hauen ez da, etzeko historia, baina etzean esan egiten berbarik horren buruz. Historiaren bazterretan geratu dira hainbat gertakari, hainbat istorio. Testigantza zuzen ugari euren protagonistekin batera desagertu dira, eta denborak ahozko transmisioaren aurka jokatzen du. Baina gerratik onik ateratako batek esan bezala, memoriaren etsai nagusia ez da denbora, isiltasuna baizik. Trantziziotik ona, politika izan dela isiltasun politika eta anzturan politika. Kontutan eduki behar da, jente gehiena ez dela historiaren parte gogoz, baizik eta gogoz kontra. Erresistentzia mugimendutan baita ere, erresistentzia mugimendutan jente gehiena da bigar mailan jatzen dana, ilunpean jatzen dana. Edo are erresistentzia da batzen dana egoerak gain hartzen dutzulako. Egoera bat kanpo dietorra, ez betez gure dagoelako horren parte izan. Orduen, ahozko historiak eta ahozko historia handia egin da, batez bere gerra zibilen inguruan, ahozko historiak laguntzen da, halako jendea gure ganatzen, gure gana hurbiltzen. Gukin behar duguna da, gure historia ezagutu.